Erandioko udal izenean, gure eskerona adierazi nahi dizuegu aurten ere antzerki hizkuntza proiektua posible egin duzuen guztioi. Ikastetxetako ikasleak, arduradunak, familiak, denok zarete ezinbestekoak ekintza hau posiblea ezaren adin. Erandioko udalarentzat eta Euskara Sailarentzat Erandioko kaleetan Euskara sustatzea dugunez helburu, antzerki hizkuntza martxan jarri dugun 4. urte honetan berdintasun gaia landu dugu gure eskolekin batera. Antzerki hizkuntza lantzeko eta euskararekiko esperientzia positiboak izateko, euskara jolas moduan lantzen dugu eskola orduetan. Eta esaten dizkigute gauza piloa. Adibidez, bihotzetik ateratzen zaizkien gauza guztiak. Eta gauza horiek antzerki bilakatzen ditugu. Antzerki bat egitea elkarrekin, asuntoa da denok batera lan egiten dugula. Egunez egun pausu txikiak emon ditugu. Antzerki teknikak landu ditugu, emozioak landu ditugu asko, inteligentzia emozionala landu dugu, bai ikasleok, baita irakasleak ere. Eurok ikasi dute taldean lan egiten, baita neskak eta mutilen artean ez dagoela ezberdintasunik. Euskaraz egin dugu antzerkia. Irakasleak harro, ikasleak harro, gurasoak harro. Eta guzti hori euskaraz eta berdintasunean. Berdintasuna bakarrik ez dela emakumeentzat hobea baizik eta ere bai mutilentzako da, eta badaudera eskubide batzuk mutilak ez daukatela eta emakumeak ere ez, eta lortu behar ditugu, baita mutilak baita emakumeak. Hau da, derentzako da berdintasuna ez bakarrik emakumeentzako.